epai batuketak egin bitxartien junguna kontetan bikote bakotxak edo irabazten daben edo zailkatzen dizen ordenian arabera, ze sari eta ze sorta erungo daben bakotxak. Batetik, 8garrenetik 4garrena bitxarteko multzo horrek, bikote bakotxak 250 euro eta hemen bertokoa ekimeneko produktuek erungo dauz. Gero ja 4garrenak 300 euro gehi produktuek, 3garrenak 600 eta produktuek, 2garrenak 700 eta produktuek eta tasa bana, eta txapeldunek 1000 euro txapelak, produktuek eta tasak, eta tasakonak. Eta emoten dau kalkuloek egin dago esela. Hemen daukegu izenak eta gerturatu die sarixe motera bebai, jai batzordeko Eneko Arrate eta Itxaso Zubizarreta, udaletik Izan Mandiola eta hemen bertokoa ekimenetik ekoizle bat, Bidane Baskaran, gaztagile. Beraz, 8garrenetik 5garrenera bitarteko multzo hortan, esango dodaz bikotien izenak, baina ez da puntuazioan araberako ordena bat izango. Izango da sosketan tokau jakuen ordenan arabera. Beraz, multzoa, esangot. Talde hontan egongo litzakez, Xabier eta Ander Malbadi, Ander Blasko eta Jonander Azkue, Laja eta Lutxurdixo, eta Jon Euria eta Julene Otegi. Beraz, datozela holtzara. Hemen daukiez produktu edarrak eta garaikurre be, bertako produktuek. Igon. Aukeratu guztetak gatzuena. Aukeratu. Gaztai, estixe, edarixek. Txalo bero bat eurentzako lan edarra indabe. Ordu asko. Aurten nahiko lan eukikogu holtzan kabitzen be, baina 4garren geratu dan bikotie eta 300 euroko sarixe eta produktu sorta bat erungo da bena. Mirari Azkune eta Aintzane Agirrebeina. Etxe Barritxarra eta Eibartarra. Datozela euren sarixe jasotzera, honepelan edarra eta alegine ditzela. Argazki bat. Hirugarren postue eskuratu daben bikotie eta hortaz 600 euro produktu sorta eta markina xemengo tasa bana erungo da bena. Edurne Iturbe eta Oiana Irastorza. Zorixonak honei be. Urretxuarra eta Oiartzuarra.
Eskerrik asko. Bueno, bigarren postuen zeintzu geratuko dizen esango dut, eta hortaz argi egongo da txapeldunek nortzuk dizen. Bigarren gelditzen danak, 700 euro, produktuek eta Markina Xemengo tasa bana eskuratuko dau. Eta bigarren, Xabier Etxaniz eta Ainara Saizar. Datozela holtzara. Oin bi urteko txapeldunek, aizpurutxotik eta aiatik, aurten melan edarra, egin de. Zorixonak, bikote. Eta hortaz, esan biherrik ez dau, bakizu ezeintzu dizen aurtengo Markina Xemengo bigarren trikitilari txapelketako txapeldunek, datozela Julen Alonso eta Eneritz Aulestia holtzara. Honek, 1000 euro, txapel bana, eta produktuek eta tasak erungo dabez. Beraz, txapelak hori xora eta zarautzera aurten. Eta argazkitxu bat honek be. Zorixonak txapeldunei, zorixonak parte hartzaile danei eta eskerrik asko gaur hona gerturatu zarien trikitizale, herritxar eta inguruko danoi. Oin esan dutzu eta modun 11 tabernetan zi errengo dabe Garik eta Iñakik trikipoteue, beraz ez daukagu aitzakirik ondo pasetako, eskerrik asko, ondo bizi eta txapeldunen piezatxo batea zizte zaitxuzet, ondo segi. Sarri bidean azaltzen da etena, ez aurrera, ez atzera, geldi geratzen da dena berriz martxan jartzea.